Zer, poltsak beteta? Aspaldiko partez gaur ordizian izan naiz. Ara, gaur asteazkena, azokan izango zeinen orduan. Bai, araxe joan naiz. Oporretan gustatzen zait, ara buelta bat egitea. Urtean behin bada ere, ze gutxiago ezta? Bai, hala da ba. Lanean gabiltzanok denborarik ez dugu azokara joateko. Goizetan izaten dira eta gehienak. Batzuetan Tolosako azokara joaten naiz. Han larun batetan egiten da eta. Baina gutxitan ara ere. Noizean behin baino ez. Bai, gu ere gabonetan edo azoka bereziren bat baldin bada joaten gara. Baina bestela ez dugu ohiturarik azokan erosteko. Guk normalean herriko dendetan egiten ditugu, eguneko erosketak. Eta gero astean behin baserritarrari saskia hartzen diogu. Bai, Bai, saski txikia astero. Arrautzak, garaiko barazkiak eta batzuetan fruta pixka bat ere bai. Aste honetan esaterako sagarrak, gereziak eta marrubiak. Eta gero batzuetan bazkari bereziren bat edo baldin badugu saski handia eskatzen dugu. guk ez diogu sekula baserritarrari zuzenean erosi. Ara, asko gustatu zaitzuen ohitura eta azaldu behar diazu nola egiten duzuen. Nahi duzunean. Hilean behin hipermerkatu handiagoetara ere autoz joaten gara. Badakizu, olioa, xaboia, esnea, pixua duten gauzak hartzeagatik batez ere. Bai, guk ere ohitura hori dugu. Hala ere, baserriko esnea makinatik hartzen dugu, egunekoa. Etxe azpian dugu eta ez zaigu asko kostatzen. Bai, hori zortea duguna esne makinarekin. Nik badakizu noiz hartzen dudan esnea makinatik? Hilean behin edo, kroketak egin behar ditudanean, alde ederra dago horrekin egin edo supermerkatukoarekin egin. Egongo ez da ba. Bueno, besoak nekatu zaizkit poltsa hauekin, eta etxera joan behar dut.